broma bat. Zuek ikusi TikToken zea gertu izaten, zera bilpeña. Beti pasatzen dena, azkenean kantu famauena edo, esauketan da ez, eta gero albestiak izain beste eta hola. Zela lortu gen gitarra kontzertu hori joal izateko, osea, ez geukan bi gitarra, nik nire gitarria neukan ere ampli, baina etxian gordeta goten ampli batekin, baina por cariño, bigarren gitarra nahi geben. Katxea, ai hori goten da. Guri katxea da, jendeak uste da una baino, bueno, ez da, que ya asko salto, jendeak salmetute gauzatu benoetan, Claro, eta 6 proposamen eukala. Claro, eta 6 kontzertu guk ezin jugu. Alberto gisa mugitzearena. Hori zelan hori ensaio gutxen da... Zu oso ondor bate. Ni adibidez, gitarra, hartzote momentu, ez da gitela joten gitarra. Bueno, gitarra hartzote momentuan, ez da, ize joteko, jara, como, bale, zeozeakot, babes horiakot, baina bakarrik da rarua, oider kanten da bi momentuan, nik zeitot, zeitot. Bost, lau, iru, bi, bat... Gaur berriz etxera bakarrik itzuli naiz, ta ez dakit jolasaren helburua zer egin. Nik zugatik eskua behin da berriz sutan jarriko nuke, baina denborak dio baduzula denbora erabiltzeko beste modua. Gaueko izarra bota ditut, gaueko izarrak urrundu, akordeak jotzeari utzi. Zure gertxeak erre ditut, gaueko soinuak isildu, nostalgiaren maitale bihurtu. Aulki hartan eseri ta bestu zenidan, baina azken kantau bezala joan zinan. Gaurkoan gauaren iluntasunean negarrik egingo enuela zinegi nintzan, baina jada itxaso bilakatu nahi. Itxaso bilakatu nahi. Gaueko izarrak bota ditut, gaueko izarrak urrundu, akordeak jotzeari utzi. Zure gertxeak erre ditut, gaueko soinuak isildu, nostalgiaren maitale bihurtu. Gaur berriz etxera bakarrik itzuli naiz. Sona, musika maite dugun ondako.
Pandemian sortutako taldia, zeinek esango leuke, hor egindako asixa hola loratuko zanik, ez da? Egizetan, ontsi bertan nik uste, eta dauz bideo batzuk horretxian, iderta, isokin Instagrameko artxibauak. Bai, asako dauz. Ez dakit. Izena, okerrez banabili, jatorri Arab, Sahararra daukona edo, ez? Hori, mamak etxea torten zala Saharako ume bat, udak pasaikera eta bere ama, ez dakit nire bezo zondo. Bere ama guztiot. Bere ama, degitezala zukena, gure amari guztago inxekon izena, eta bere lehenko alabiari zukena izena jarri behiotzen, oza, iderreri, niri ez. Eta azkenian ezotan jarri, eta bueno, beste zezetako gehatu dela maura, ez. Bueno, zona bideopodcastan, dakizuen ez, soinuari, garrantzisa berezisa emuten dotzau, topatu dau, zukenak bere soinua. Nik uste dut ondikan pilen bat bidean gabitzela, Osa, lehenengo diskua gehixen bat izan zen, pilen bat, salto ite da, potzu bat era... Popurri, baina... Nik ideia dakot, nik hau dakot, eta pilen bat, urtenzian zazpikantu esmalmano geizki, pilen bat bakoitzan nestro ideiaikin, eta adibidez oin taraun kantu barri hontan, bain jo balanketa berezeixo bat, gehixen bat guri sek beteten dozkun jakiteko, eta Susaneko batera egin garenean, eta gentia kantau bihar maduze kantu guztako isakon guri jotia. Ordan, lanketa hori jen hasi gara, ez dakitena da bukatu lanketia egin. Hau kontinuum bat izanik, ez prozesu bat, ez? Bai, ezkien bakoitzak bere txetia dator, dako guztu jota diferentiak, topabiu ondiok hor lekutxua. Bai, eta batzutan batzuk aflojeiten da. Osa, pillo mate rollo anetako kantuak dauz. Egisa da oso talde, lasaixa, garela, baina gero, pillo mate barrura gaiketan almozu, musika estiluak, igual zuek nahi eta iderrek lasaixenak entzuten dabe, baina beste taldekideok pasaiten gara batzuk musika estilo rarotatik, ni konsidero nekena, o musika katalana talako gauzak entzututena, baina gero adibidez, Albi Xanti talako gentiak musika inglesa pila bat entzuten dau, Albik metalari egurra mute xau, orduan, pilo bat rarua, junto garen gentia eta urten dan emaitzia. Esan geike baina, pop rockaren barruan kokatzen dela zukena, edo? Bai, nik uste lehenengo diskoa geixen bat pop estilora gerturaketan dela pop rock era baino. Baina, bueno, nik uste adiez bidea bai dela, guri guztako isakun maz pop rockera gerturaketea, niri behintzat. Ikusi dula kantu horrei. Nik uste talien dagoen ideia hori dela. Danbakaren bosgaren edizinuan, Jose Babene zukenak lehenengo kontzertua, baina zeinek esango leuke ez, orduko lehen kontzertutik gaur egunera badago, ez da? Transizio bat edo, naia? Bai, eta eskerrak. Oin ikusten du, ni behintzara etzera baituta, nik sentikiot handik ona badauela pausu txo handi bat. Bakarrik ikusita zela lortu gen gitarra kontzertu hori joa alizateko, ez geukan bi gitarra, nik nire gitarrian neukan ere ampli, baina etxian gordeta goten ampli batekin, baina por cariño, bigarren gitarra nahi geben niko harriak batena, kasu ontan Xantina fanintzen gitarra baten eske, honei gitarra batekin joa alizateko, orduan izan zen pitu bat, kontzertu bat, aurrera ite buru da, venga, goazen. Eta piztira botako gara, musuko gura dagoen edo ez. Eta, gero, maitze pitu bat olorten zan. Zer izango litzake, zukena gaur egun oroitzen abestixak ikusaben arrakastabarik? Oroitzen ekin pasadoan izan da, guretako kreston, Parisa ez dakillo, azkenean ez da pasaien normalia, ez dela samurra pasaikia. Eta ez dakillo, nik uste danok oso eskertuta gauzela, uki dauen arreriakin, pasausenakin, ate asko eraio eskula bai, eta posik horretik. Bai, ez dakit, pitu marraru izan zan guretzako dana. Zela bizitzen zinuten prozesu hori barrutik? Ez que lehenengo izan zan, broma bat. Zuek ikusi TikToken zera gertu izaten, zera bilpeña. Zera bilpeña. Zatea gure kantu egoten. Lehenengo gurean eguen, eusen bi TikTok. Gero urrengo gurean, amar. Eta gero derrepente izan zen hori, azte beteko kontua, derrepente eusela mila, ez da irure un bosteun, esate zela, a ver. Aletixak igo eben, realak igo eben, eta jasanen, a ver, hau se está yendo de madre. Baina futbola erolatuan sartzen danean, bai, eta, pilun bat ez geben, espero. Eta hori pasau zanean ikustu ja bastante gertu gauzela, gehixen bat zuzeneko aldetik da, ikustera etorren jenteak ikusteko proiektu heldu bat zala, entre otras cosas, imakina estudiokin hasieratik ibili gara, pilun bat ustot, etzan helburu hau, baina gauzak ondo iteko
gogoa eukidolako betik. Nik ustatela behi, ez gabela inkantua, en plan, hori, helburu horrekin orduan, hobeto, hola, ez dakit, nien bozu kantu bat ja helburu horrekin de, gaztean urte bidal top lehenengo postuan, ez Ingen apurro bat, inozentzia hortatik eta gero azkenian, suertia, gaukilean ze suertia, bai, Lana eta gertu dugu momentu hortarako. Aukera bat emonten dutzunean bizitzia, hori aprobetxaiteko, eta guri egisa esan, aukera oso ematen ondozko. Ez, azkenian, beti pasain dana, azkenian kantu famauena edo, esauketan da ez, eta gero albestiak ezain beste, eta hola. Hori baizela, baina jendeak entzun da benetan diskua, entzuteko, ez dakit. Bueno, Imanola Estudio aipatu duzu, soinu teknikarixa, ezauketan dugu, garratzekin eta birekin lan egin dugulako. Hasieratik egon da, zuekin, ez da? Bidaian, bidelagun moduan eukidu zuen. Azkenian hori lagunak, nik adibizenen ezauketan hori kontratu hori behakin, baina, iderrei, kintxakoa diala, gero Julen, murua bebai, hasieran gurekin egona behi, kintxakoa dia irurak, ez dakize, azkenian baizan gure kontaktu gertukoenago mundu ontaz zeozek isina. Eta igual, ez dakit txela izan zen, exactamente, gufan ginen, ez dakit. Ikirakurri dut Wikipedian, Julen Murua, ipatu duzu Julen Murua, sortzaileetako batala. Wikipedia, Wikipedia, ez da euskarazko berzinua, baina sartu zaitxe segure zu espainolezko berzinua, Julen Murua izena ipatzen da, beraz, izan gehiak orduen zukenako sortzaileetako batala. Bai, Julen Murua, eski berez bai. Berez bai, Julen... Ni sartu nintzen ja Julen beba eguen, hor prozesua... Asi baino lehena Julen sartu zen, eta Julen egon zen. Asi izan Eider ni eta Julen, Aizpak eta Julen. Bideoklipa grabatu duzue modu honeko profesionalian, agotxura bestitxarekin, ze moduz Pletina Filmsekin esperientzia. Super ondo, nik oso ondo geixeran. Ni geixeran hori, kanpoan egon ez baita, izan aloa jauta, lanera eta bideoklipa eta zakize eta eurak hori dana erraztu inebeila maura dakotzen zazin hori, igual lehen hau ez gebelako ez du lako bideoklipikola profesionaltasun horrekin. Bai, ez que oin arte inoen prozesu izan da, dana, lehen zandu muruan, oso laguna artekoa. Oin arte grabau bideoklipak grabau du neko harriakoatekin, oiarrian izekin. Eta prozesu hontan, alde batetik nahi atzeuelako, eta bestetik taldekiok sentitzen gerelako lan asko gehitzen hartzen, esaben, nahi du bate materi dana emutia eta ikusi. Nei esan zein bioten, eta egize esan eta egize esan jota komodua hasieratik bukaerara, niko ustot zube jauzinen eta ja sentiren komodoa hola ingu eta ondo, eta maitzakin posik. Bai, super posik. Bidean produkzioak ekin itxen duzu elan, zauketan dugu, bidean produkzioako aritzu behate zauketan dugu, betxotan bakasten egon zan, eta, kontu eguzu zara izen zan, bidean produkzioak era salto emateko prozesua, hasieratik zauketur erabaki isa hartuta, behar dugu, manager bat, aprobat gixau, ez dakit, sustatzaile bezala, kontzertuak lotzerako orduan lagunduko duzkuna, zerati erabaki zinuten? Nik uste daukala, klaro gube, aprobat seixu hau, ez dakit, seixu hau dan, baina azkenean hori bat, lan dana hartzen geben guk, eta, karo, gara azkenean 6 pertsona, bakoitzako bere lana, bere ikasketak, bere... Zauran, egin da momentu bat ben ikuste gainezka ikioskuna zentzu hortan de korreuak erantzun, ez dakiz, aketan zian antzian batzuk, beste batzuk, eta hola, eta hortan, justo aiobixakon hori proposabena, ez, bidean ekin ja, hori, elkarlana edo itxeko, eta ingeben horakin berba, pare bat bilera, karo, guauzen, zeda hau, ez dakigu zedan, zetako. Ja, momentu baten nahi osan TikTokan atikta, korreo pila bat eltzen zian. Asi zian nahi egiten, telebistako kontratu ezberdinak, goazen enta urten dalako, kontratu ezberdinak. Momentu batzutan sentitzen garen, ez gekigula, nik eskizte izena bilen firmaiten, ida galdeketan dozten honek ez dakit zeda bilen galdezka, orduan, eski igual, guk ez dakit ondega laguntza behar dugu. Bai, nik hau ez dakit erantzuten. Orduan, erantzuteko benetan da bixen batek. Paso behetzan gauzia. Hori da. Zonaren lehenengo saioa gabitz grabatzen, eta asmoa duko zona guztietan honako galdera hau itxeko. Zein da zukenaren katxea? Katxea? Hori guten da! Zela... kopurua aipatzea espado zuena, emongo dut aukera apurua zeren arabera, musika ikusen zuli begira. Zeren arabera erabakitzen da katxe bat. Guk, nik uste dut, guk hasieratik emuntxau, proiektuan hartzenean zu jarri bezu prioridade batzuk. Eta guretzako beti hasieratik izan da, eta aritzekin otema zinen, oinbe jarraitiketan da izaten, guretzako prioridadea da musika ekipuan dagoena ona izatea, zeatik. Ze guk behikasi du esperientziatik, ekipo oso ona ez dagoenean,
hasita soinu teknikalitik imatik gurera arte ez garela komodo egoten. Orduan, gauz, tenso, ez dakize, eta ja egoten gara gauzen sasino baten, ez dena izora egoten garenean ez gauzena ondo. Orduan, zukenak egisa esan, lehenengo prioridadia hasieratik markau dugu hori. Eta gero, hortik aurrera, zela egiten du erabakitze hori, adibidez, hortoko usan, ustototzaian osala, 86 proposamen eukala. 86 kontzertu guk ezin jugo. Fizikoki ez da emoten. Ez da mentalki. Orduan, klaro, abitzen bat momentu hortan azten da. Katxian jolasa, alde batetik balora egiten du, ze leku dan eta ze ez, eta betik daku aukeria, eta esan duna, aritzekin eta berbaina daku, beti daku aukeria, joder, eske leku untan benetan gure jotia, no seket, aritzek esaten dauzke, venga, aurrera. Osea, ez tozko limit, ez tozko jarten pareta bat alde hortatik. Guretako, importantiena da, guk kubritia dagun gaztuak. Zeka, goiaz, aztukin, goiaz, txusmokin argitan, goiaz, ez dakiz inekin, gasolinia, ez dakiz, ziren gauzatzuk, jenteak igual, ez da buena ikusten, egisa dela kanpotik aziren zuba, etzela enteiken, zela doian, ez zer pagau bidan, ez ezer. Baina nik uste dela bat, ez gaztuak kubritia eta jazizki, gero gu, ez gaira, ez den askotan. Beti nik esan duguk, bere zukenan hasian, diru jarri gen, eta ez du pentsau bezin, bueltan jasotia. Eta ez du jasoko, seguramente. Orduan, proiektua oso ondo galen badia, orduan planteko baina, eske, ondiokan be, ez du planteeiten guk diru bueltan jasotia. Bai, bai, muntundoz, tabernako konversazio horreitan, askotan urteten da, joder, baina, eske, soinu teknika isekin fatia, zure erabakisa da. Ja, ez nire erabakisa ez da, nik, zuzeneko gertatu dut, zuzeneko baterako inbertsio bat inot, eta gurot ikustera atornak ondo ikustia. Orduan, ez da proiektu honek, baina hartu dagoela volumen bat, nun aldun erabaki olako jentia etortia, ala ez, eta benetan notago egiten da gero betik olako erabakisak hartutako erabakisak, soinu teknika isak, argi teknika isak, arlan etorten dala guri pitin bate laguntzera, ez dena joan pasago aldan edozen gauzakin, gauza horreik inkonstientemente, baina ikusle batek ikusi egiten da. Orduan, hori pagagoen bida. Osa, jente hori hortaz bizi da, eta jente horreri bakoitzari lanera oianean toka esako maura, jente horrek bere diruiturri zain bidago, eta hori da kasu hontan. Jenteak uste dagoela, guri katxea da, jenteak uste dagoena baino, bueno, ez da, que jasko saltu, jenteak salmetute gauzatu benoetan, ez que zukerako horrekin dago, a ver, gauza bat. Ez dakit, bueno, ez dakit eta aparte, egisa balde, hori kobraken duela, ez dakit, nik usteko horrekin duela, hori izaten duena, jentia pagaileko, zizki gero gure potxikura ez da jau behar eser benetan, edo, jo que se, horkoan Jimino, ez da inun tio, leku horrei be, gero alkila enbidia, o jotemozu beste talde batekin azkenean, ez dakit, dauz gastu asko, ez dienak ikusten. Bueno, zirkuitu handia, ezagutzen basabitzie, 40 minutu roken ja jodozue, atortxu roken adibidez joko dozue, olako agertoki handixetan, eta bueno, zirkuitu agertoki txikixauetan bebai, bixetan gustora? Bai, diferentiak, azkenean. Mira, ez da gero, adibidez, agertoki handixauako, gero ez duzuna joten hain guztaz, azkenean festival honetan adibidez, ez da bain beste denpora ez dakit, soinu frogarako, ez dakit, azkenean da... Txekeoak, ez da? Diferentiak, oso diferentia dira. Hori da, orduan, nik uste bixetan superrondo, diferentia diala, azkenean sube mamizalela apurat zea horrekin, mentalia de horrekin de diferentia diala, gentia be azkenean, ikuste datorna, igual ez dator zuri bakarrik ikustera, igual dator... Bai, ikuspegi desberdina da, baten jenti dator zuri ikustera, batzutan nota hoien da, adibidez jogenean arrasateko astetxean, oi milasean olako lekutan, jenti dator zuri ikustera, eta orduan hor nota hoien da, diferentia da, gustaetxeko asko jentian feedbacka jasotia. Bai, eta zinean gauzak aldatu du bai aurreko giratik, probaiken gauz gu bai, a ber, ze moduz, orduan hori. Oingoz bai gaitz jarraketan reperto iso iguala, baina ez du... Bai, aldaketak ito gara finanziar. Ez du hori da bazterra. Eta kontzertu bat bestiakiko beti desberdina da. Alako gustu desberdinak eukitza zeuen artien, adibidez berzino bat aukeratzeko, gongo dio borrokak edo. Bai, baina, bueno, ez adostasuna da. Da más diálogo. Osa, ez da... Baina, ez que justu berzinotan bastante kantxa. Osa, kanto sortzera askotan, eta bai igual faten garela gure estilua topaitera, baina berzinotan bai egiten du hartu kantua eta gure estilora ekarri. Eta bai bakigula, más o menos estilo, beti mugiten gara kantu, bueno, kantu balentan ez, esan gurot. Beti az proposamen igual. Antzerakoa, bai. Eta bastante samurreruan duztot. Osa, geixoko ez da esako kantuana. Bai, berzinoana baino. Bai. Zukenaren jarraitzailearen perfila zein esango zinuik dala?
Galera, a ber. Ez que dau perfil asko. Eta ni bai enteo naiz, azken aldixan, lehen hasierako buma ingenean, esangoneke adin danetako jente gola. Kontzertu batzutara goia zen, eta eguen, desde gente gaztepilla bat, gurasuak semealabekin, o, adiez, durango gazokan pasauxekun, hasta aieia mama batzukia pilin bat jente heldua, etorten zana eta argazki xaskaketan orduan. Wow. Pilin bat, ikusten egin hori, eta esaten Ez dakit zela definio, eski. Bai, ez dakit, enen esango bat dauenik. Baina bai egisa da, nik oin atzenengo astetan, atzenengo kontzertutan, nota dut, lehen baino, gente, ume gehiago etorten dala. Ez dakit, igual goazen, goazen, ez da, konsekuentzia izan leke? Eltzia barik, zukena zei izango litzak ez da? Ezer. Bai, eske... Ezer. Etzan egongo. Kriston lekua da, kriston aukeria muten dago egisa esan, pila talde da, ez gara sartzen. Ni hona izoin juntan, eta eske jentia ez da sartzen, eta jentia bitxoien sartzera. Da lujoa, lehen esan du maura, dauz gauza asko kontraktok eta ez da belago horik emuten, baina musiki egiteko lokal baten alkilerrian sartu. Hilabetero agotzun gaztu hori aurrera, ikusi biharra, eske da gauza bat, sortzaio baten dako, gehixen bat gure maura hasi ginela 15-16 urtekin, eski ezin jozuna plantea, ezin jozu bez kondena zure gurasok lokal bat pagaiten ibiltera musikia sortu alizateko, janeiku egiten da instrumentok eta pagaiten, eta orduan, eske guretzako da, nahi esan duena, lujoa. Eta gainera zeuek, zukenak Malkorekin partekatzen duzu lokala, azkeneko Danbakako irabaslea, uste duzu merezitxe irabazlea dagoela Malko Danbaka? Bai, zer esango duzu, bai? Zona dia, hasi ez. Harremana, anaia, anaia bat, eta bestela beste egin rollo oso naku. Osados, Malko ikusi zinuten, finalian egon nintzen, bertan egon zinuten, zelako taldia, ez da? Bai, sonak, no ez sonak. Ez que una dia, punto. Bai, ez badakoi, dakoi, eukibidan hori badakoi. Eukibidan isa faktore hori badauki. Bai, maio bedako presentzia bat estena izuan, oso zaila dana eukitia. Danak, maio baina, eske gero eske danak. Nahiak bereziki igualez, gitarrakin eta baina agertu gisa mugitzearena. Hori, zelan hori, enzera mitxen da? Zu, oso ondor bate. Agertokian zelan egon alda bate, eroso eta... Egertan nahi pasain xaku, igual asieran, ez dakigula zela hasi. Gero ya beroketan eta kontzertuka eran ja asko sobeto. Ni asieri esan da hotzena eta igual be gentia beren dauen momentua ez, eta gube kosta hori isako hor sartzia, ez du la sinizketan bez batzutan, hori pasan isako ordan. Hortan gabitzelanean, gero be, ni adibidez, gitarra, hartzote momentu, ez da gitela joten gitarra, gitarra hartzote momentuan, ez da ize joteko, ja, babes hori dako, baina bakarrik da rarua, oider kanten da momentuan, nik zeiot. Zeo zeiken du, baina, bakit jondiok dagoela lanketa bat horren atzetik. Zukenaren soinutik hasi gara, eta nik uste zukenak zozer bere izgarri baduko dela erraiz aizpen ahotsa, ez da? Adosase horrekin? Aiztapen horrekin? Bai. Dana junta jena baina, bai. Bai da zehoz desberdina. Beste talde batzuk instrumentutan eukiten da baina, nik uste guria bai dela. Eta oso ondo bere izten duzuen ez, bakoitzak zer zati abestu, eta ze ondo batzen dien zuen ahotzak. Bai, da... Hori, eze hautadakoa da, natural urteten da. Nahiko natural, nik uste nahiko automatiko, ja da, lo bai, izu gora ni ez. Osea, beti urten dela naturale, igual zehose bailandu bidala egunen baten o kantun baten zehose, baina bestela eta ados jarten gara eta arazo barik. Gero aizpagara, beti, beti hau zehose hor. Baina, ondo, oso ondo. Abestixen komposizioa, zela sortzen dauzukenak? Lehenengo diskoa adibidez izan zan oso, nahi eta iderrek akustikoan inako kantuak hartu. Eta zirriborro hortatik, nik hau sartuko nek eta hortik base moura hori hartuta, oin egisa esan, hau txura hau eta aradunean, pitin bat aldatu inja, egisa da bai eusela melodisa batzuk inja, baina ondekan ez zeuen dana osatuta, eta oin urtenean, oin ondekan gu iten gabitzen kantu batzuk, asko da urteten instrumentalain lehenengo, eta gero horren gainean letra jarrita. Egisa da, bakoitzak, hiru prozesutan bakoitzak lan igual hartzen dula. Bai. Osea... Dia hori, kantu bakoitzak apuratu, ez dela beti modu ontan iken dula. Urtetzen da, igual nire idea bat etxian, biharketa bat, baina gero igual urrengo kantua sortu da, lokalian, txorra da, batetik hasi dela, eta
Eta gero askotan nahian, ostra, estribillo hartu dutut, eta beste kantun da jarri, eta hasi baina eskiztako zentzuri, ja, bueno, baina melodizia guai dauz, eta holako gauza guen jendu kopiar pegar, eta gero baletria aldatuko zatzu. Oso ondo, hasiari gartua, Naia Erraez, placer bat izen da, sonara etorri izena, eta gainera zer eta zuzeneko batekin bukatuko dozue, beraz, eskerrik asko. Zuri. Berriz ere gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Berriz ere hemen gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Adikzio bukazina, beharra edo naia, berdin du berandu da. Atea jo duzu berriz, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nabil. Gaua luzea da oraindik, zaitez urrundu nigandik, nola maituko den nahiago dut ez jakin. Berriz ere hemen, buruan ahots bera, ez isilduko te da, deabruan gerua, guztia da lausoa, Bizkaiolako usoa. Atea jo duzu berriz, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nabil. Gaua luzea da oraindik, zaitez urrundu nigandik, nola amaituko den nahiago dut ez jakin. Jakin, ez jakin. Nora goaz hemendik, balda beste biderik, balda zerbait hoberik. Nora noa hemendik, ez du beste biderik. Atea jo duzu berriz, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nabil. Gaua luzea da oraindik, zaitez urrundu nigandik, nola amaituko den nahiago